Ai ama, hau dauz txorimalokeiak egin beharra. Nik usten dut, olako lelokeriak itiai utziko jotela, zeatikan lotzagarri gelditzen nahi naiz. Eta sarrera normalak ingo ditut. Zerillo. Adibidez, gaur DJ bat etorriko da gurekin sukaldatzera. Eta elkarrekin sandwich bat prestatuko dugu. DJ bat etorriko da, diskoak pintxatzen dituena. Nola? Horrela. Euskal Telebista, Zukalerriak. Ai ama, barkatu, zerillo jarriko naiz. Gaur, DJ eta bokata, adi lagunak. Kaixo launak, eguerdion, eta Unai Goikolea ongetorri, zer moduz? Kaixo, Plazer bat. Gustora hemen, zurekin, kuriosidadea daukat. Bai, kuriosidadea, zukalden ondo moldatuko zea, ezta? Erdizka, mekatxit lama. Festbalen egon ginean, hau DJ bezala, hoi da hoi burrunda teatzia, Ze giro jartzezun, A ber, niretzako egunero egiten dudan gauza bada, baina badegia jai handia izan zela. Eta gainera, gogorazan duzu lorpegia baita. Bai, dantzan, Obastaren kontra barran apoiauta. Piskat, bai. Piskat danetikan. Bueno, launak, Unai Goikolea da bea, baina Unai Goiko bezala zea DJ, ezta? DJ bezala, deitzen Unai Goiko. Aldatu egin eban izena, laburtu egin dut, bai. Bale, eta gero, artia egiten dezu, sinema, beste hainba gauzetan lan egiten dezu, hor nola ezagutze izu, A ber, nik danean erabiltzen dut Unai Goikoia. Vale. Karnetean ez. Vale. Baina badegia jende asko Unai Goikolea ditzen doztala, hori da izena, eta ezagutu naute horrela, beraz, berdinak dira, bale? Baina danetan erako izen artistikoa. Lanean Unai Goiko. Ba gaur, Unai Goikokin, ingo jauna da, eundoko sandwicha, saieskikin, eta hainbat osagarrikin. Daldi berian ondo pasa, ez da? Bai, okei, bale. Adi Goiko eta adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Unai, garatuko izuet errezetakin nundik nua biliko gehan, bale? Eta ingo deuna da, saieski bat, labian inda, txiliarrezko papelian bilduta, baino barbakoa saltza batekin, bale? Eta barbakoa saltza egiteko, hemen dakau, soja, salsa perriza, hemen dakau laranja, siapia, oreganua, estilla, baratzuri hautza, ketxupa eta piper hautza. Ingo deuna da, dena nahastu, eman mejungia hemen saieskiei, txiliarrezko papelian bildu, eta labian ingo deu, bale? Gero bai, ateako deu, ezurraken du, dana pixka desmigatu, eta horrekin sandwicha prestatuko deu. Hemen dakau, ogila, eta ingo deuna da. Horla moztu berrian, pixka gora etorriko gea, bastarrak enduko jau, eta goiti berako sandwichola luzetxo bat. Zepolita horrela. Bai, ez da? Hola, desberdin jaiteko, ez da? Ikusgarri. Ogila erra, Etxien indako ogila. Bueno, eta gio, esan duen bezala lagungarri, tomate xerra batzu, jarriko izkilou, baitare gazta, gero ingo deuna da tipula moria karamelizatua, honekin ingo deu maionesa bat, hemen dakau ospina, arrautza, ekilorea eta gatzakin, eta hemen dakau batata ingo deula zuritu eta patata prejitu bezala egin, makiltxotan moztu hori irelana izango aldek. Eta prejitu lasai, eta gero hemen dakau aneta eta jogurra. Saltza bat ingo dugu jogurrana, bakarrik eramango guna jogurra, aneta puxketak intzola txikituta, eta hori ere bai sandwichan jarriko dugu. Ados? Dana natural. Dana naturala. Niretzean ze ondo, bale, ikasiko dut gauza. Ala bihardu, ez da? Geo animatu etxen iten, Bale. Geo eze hozi, indako oliaskua, indako txerriak eta historik. Bueno, martxan jarriko gea. Nik ingotena da, hau martxan jarri, hori pintatu talabian sartzeko, eta zuk adidez behitu, patatana jarriko dugu martxan, venga, patata eta tipula. Tipulakin neharritez eldezu mosteakuan. Ez dituzte, ez. Venga, orduan tipulakin hasiko gea honek pixka denbora gehiago behar du, eta honekin hasiko zea, bale? Ingozuna da zuritu, eta Juliana moztu, bale? Bale. Venga, zure kontu.
Irurak. Irurak, bai. Zeatik angeo jartzen genean karamelizaten mordoa murrizten da. Eta bat iten badeu ezertan. Hobeto moldatzen zeana. Ni txikiagaz. Txikiagin, ezin hobe. Bale, hau zure kontu, hemen jarriko etela. Eta esan dakoa ningotena mejunge guztia prestatu. Eta pintatu saiaskila. Bueno, kontatu, nondik noa ibiltzea, badakit, lehenguan, telebistako festan, antzinalati bezala, baina seguru leku askotan ibiltzen zela, ez da? A ber, ni umetatik beti dantzan ibilinaz. Eta musika ikasi dut. Eta horrek eraman hau DJ izatera. Porque nik ez neban DJ izan nahi. Osea, etorri inda. Bai, baina, karo, beti dantzan, beti musikan, bat DJ-a, zentzua dauka. Orduan, gaur egun nabil, gabaz etengabe. Beti gauaz. Asko. Bai, baita ere egiten dut lan. Horren nekatu iteue, bai, ez da? Gauez azkenien, ez da? Gaina beste parrandan da hilanian, ez da? Eta ordutegi aldatzea da oso zaila. Ja. Eta eserrek ez da funtzionatzen. Ja, goizeko 8 jendeak DJak ez ditu eskatzen, ez da? Orduan, bueno, a ber, nago gehien bat gabaz, baina bada egia, baita ere DJ bezala eta musika jartzen dut egunean zehar eventuetan. Eta gainera gustatzen zait. Eta orain hasi naz nire musika propio egiten. Pizkat, ingelesez producer dana, pizkat ekoile bezala. Azkenean, besten musika jartzea, geratzen zala DJ mail normal batean. Pizkat ire ikutu emateko eta jendeak irea bestik entzutea juteko ere bai, ez da? Baita. Ona. Eta ibiltzen az gehien bat gabaz, baina saiatzen az beste eventu motatan sartzen, bale? Eventoak, markak, inaugurazioak, eskontza gutxi egiten dut. Eta orokorrean dantza egin edo ambienteko musika jarri. Igual eskontzetan baino dibortziotan da holan gehiago guain, ez da? Ez que eskontzak oso zaila dira. Zegatikan? Eskontza batean nahastu egiten dalako, urtean zehar nahastu ez dan egiten jendea. Orduan, hori musika bidez... Hori musika bidez gerra bat da beti. Bati gustatzen zaiona, bezeri zaio gustatzen. Nagusiak, gazteak, zure herrikoak, beste puntakoak. Eskontza, eta gainera jentea oso edan da. Bai, ez da. Eta ez dauke oiturarik, asteburuko oitura. Orduan, eskontza da txarrena. Katxila, ondo. Baina egiten ditut, bale? Vale, tokatzen bada initen dezu, ez da? Aukeratuta, lagunena, ezagunena, zerbait polita, zerbait berezia, gustatzen zait aldatzea, giroa aldatzea, asteburu, musika antzekoa jartzen, bat aspertu itea, ez da? Asko da. Eta adibidez, zukatea dituzuna bestiak, ze kutxukin atea dituzu? A ber, ni hasi notzorain... Oso teknuak, o patxangeruagoak gira, o ze topatuko deu? A ber, DJ figura ere asko hasi da. Ni txikian nintzenean DJ-ai buruz gutxi genekin. Gaur egun, jente mordoa, gitarra edo pianoa jo baino, DJ-a. Intuitiboa da, ikusi egiten da, eta DJ mota asko daude. Pentsatzen dugu DJ-a dela tabernakoa, eskontzakoa edo teknoa, elektronika. Nik orokorrean jartzen dut musika ezaguna, arrakastak, pop musika, baina nik elektronika ere badakit eta pizkat nahaztu egiten dut. Segun ze eventutan, bale? Orduan, elektronika baina abestua orokorrean. Orduan pizkat moldatu itezeak giroare, bai? Eta tokatzean. Eta nahiko alaia, ni ez naz bape tekneroa. Esaten badidazu tekno edo house, esango nuke house. Bale, alaiago. Latino puntu batekin, letrarekin, dantzarako. Esaten badidazu pop edo rock, esango nuke pop. Eta esaten badoztazu gizonak edo emakumeak dantzan eta beste, emakumekin. Bale, alaiago. Nik euskal dantzak egin duaz, adibidez. Orduan, hortik nator, ez nator teknotik. Nator pizkat alaitasunetik. Bikain. Bueno, eta hau guztia, nola sortu da? Noiztik hasi zina, nola izan zian hasiera horiek? Baitu, pasadan urtean, konturatu nintzen ja 20 urte dara mazadala. Hau da, hasi nintzen 2002an. Bilatu behar izan eban, noiz esan da lehen da biziko aldia. Eta flyerrak eta kartelak topatzen. Hasi nintzen, unibertsitate garaian. Juten ginean dantzalekutara. Hasi nintzen dantzaleku batean lagunekin, beraiei laguntzen, kartelak egiten, eskaparate batzuk jartzen, saltzan. Eta egun baten DJ faltu zen, taberna bat zan, Taberna modernoa, polita, baina txikia. Tabernatxo bat. DJ-a faltau da, unai animatzen zara, bale, horrela hasten zara. Dana ibaietz esaten, da horra lortzen dia gauzak. Ez dut klaserik eman. Osea, DJ izatea jun, baizik esan dezun bezala, tokatu zaizu, topatu dezu, eta gogokin heldu diozu, eta
Ondo. Horrela hasi nintzen, eta gero konturatu nintzen, naukala gaitasuna, errastasuna, ze dantzatik nator, dantzatzea gustatzen zait. Bai, belarri jein da, eta bestia, eta gauza asko bazen itun ja. Ikusi neban, dirua ere egiteko aukera bat zala, venga, eta adibidez, gaur egun bidaiatzeko errastasuna ematen dit. Ze, ni asteburu guztietan nago orain bertan Madrilen. Madrilen bizizea. Bizinaz Madrilen eta bizinaz Durangon. Bietan daukat etxea. Asteburu bat Bilbon egiten dut. Dantzaleku batean. Ez dut publizitaterik egingo. Asteburu bat egiten dut Bilbon, ze gustatzen diata. Zuan edoten basea esan, eta hola ikusi nahi zaitunak aldu area juntzun ikustea. Ni gero nago Balkon de la Lolan, jendeak gainera ezagutuko du. Eta han zaude, astero, badakazu zure sesio bat. Ilian behin. Bai, eta gainera gau guztia nik egiten dut, 6 orduak nik. Vale. All night long. Eta gero, aste buru gehianak Madrilen nago, eta Madriletik noa Sevillara, noa Malagara, Bartzelonara, Valentzara. Zaude peninsula erdian eta alde guzti alde zugun, Estatu mailan nabi, Kanariasera ez nahun. Ez dizuelako deitu, bestela jungo zinean, hori da. Eta Ibizan ez dut musikari jarri oraindik. Dira bilekuak, ez Ibizan gehienak atzerritarra dira. Bai, Bai. Karo, bertan juten dianak bai, ez bakarrik turistak, baita ere dantzalekuaren jabeak eta baita ere artistak. Orduan, nik peninsula ia gehienean lan egin dut, eta orain nire erremixekin, eta, ikusiko dut zenbat nazen kapaz, orain hasi berri naz musika egiten, baina saiatuko naz musika propioarekin beste gauza batzuk egiten, agian beste hiribururen batera jutea, adibidez Londres batera jutea, gustatuko litzaidake, Frantziara jutea, eta horretarako pizkat musika propioa daukitea erraztu egiten du. Adibidez gu hemen esan deun bezala, penintzulan hor da zau DJ potentek etortzen diala bai Ibizara, eta bai hola, Barcelona, Madrid, nire hiriburutan, baina nun daude hola DJ potentek Europa mailan o mundu mailan, nundikan... guain alde guztitan daude, ezta? Baina zure referentia nungoa dira. Ibiza bada kapital bat, Bada, ezta? Musika adibidez, industria asko Miamin dago. Vale. Hau labian sartuko, ja, sartu deudana barroan, eta badijoa barroa, goxatzea. Osea, Ameriketan Miami esango genuen, ezta? Baina Miamin dago musika industria, baina gero, adibidez, Ibizantzeko Las Vegas, da. Ja. Orduan, eta gero, hiriburu guztietan dago dantzalekua. Claro, Donostin zerbait baita ere, hau da, hiriburu guztiek daukate. Eta jutuz Alemanira, eta jutuz ez dakine, eta leku guztietan daude. Orduan, leku guztietan dago. Nik, Europan asko jarri gaitu izan dugu beti Londres eta Paris. Vale. Italiak ere izan du errastasuna musika ingelesez egiteko. Estatu maila ibili gara pizkat atzerago. Bai, ez da elektronika, baita ere latino influenziagatik. Claro. Orduan, eta adibidez euskararekin ikuste pizkat berandu ibili garela elektronikarekin, baina hori ere jan... Aida sartzen. Neikotxo hasi da, bai. Zuk adibidez indituzun kantak, esan dizut ja garatu dituzun kanta batzuk? Erremixak egiten hasi da. Erremixak. Letra ikan badao, ahotsa badao. Bai. Euskeraz, inglesez, gazteleraz, danetik anpizka. Egin duan oraindik, egin duan da beste abestien erremixak, erremix ofizialantzeko. Asinaz gehien bat erderazkoak egin duaz, baina jan nago prestatzen, euskeraz egiteko gogoa badaukat. Nik uste gainera beharra dagola eta kantera pizkata zidala. Badagoz gero eta DJ gehiago Euskadin. Erremixak egiten, elektronikara pasatzen betiko abestiak, gaur egungo abestiak. Eta hor esaten dana, lehenoko ematen zuen, ez dakit, DJ bat, o musikero bat, beti, hori, oso profesional berta, eta guain esan dezun bezala, edo zein edaka mezkla itekoa etxian, edo zein edaka, baina eskenean profesionalidade pixkat bihar da hor, ez da? Inoiz baino eskuragarriagoa da. Bai. Baina da nontzako. Baina gero profesional zatzea hori ja komplikatuagoa da. Gabaz prekaridade asko dago. Ni gaur egun DJ bezala, profesional bezala nabil. Eta faktura bidez, legal, dana ondo. Baina DJ askok hobi bezala dabiltza. Amaterra da. Asteburuko lipigarren lan bat. Baina hori azkenien ere bai profesionalei zapalduta lanak entzizu eta pixkatu. Hori nahi lagun badaka, kamara dana, eta leheno ateatzizun surferoi argazkiak. Eta esateu, me katxiz lamaz, mundu guztiak ateatzen dio surferoi argazkiak.
Bai, a ber, Baino? nik esango nuke arte guztietan, Gertatzen nahi dela. nik arte ederrak ikasi ditut, Vale, musika ere, vale. baina arteia gehienetan gertatzen da prekaridadea eta bigarren lan bat dala. Ja, Eta musikan baita ere. claro. Eta kontra doan edo ez, bueno, bai, printzipioz badoa profesionalen kontra, baina baita ere da modu bat zu gutxinaka profesional bilakatzeko. Ni horrela egin nintzen profesional. Lehen da biziko urtean ezin zara profesional izan. Claro, eta egin behar zera ikasten jun, Egon behar da eta bihar espazio ditut bat. dei batzuk, eta profesionaletzeko eta hortaz bizializateko. Egon beharko litzake, momentu bat, leku batzuk, DJ bezala hasteko eta gero beste leku batzuk profesionalagoak. Eta adibidez, DJ izateko musika ikasten dezu eta DJ kursoketa bat daude, aldezu gaur egun egongo dira, bai, ez da? eta gainera, gero eta gehiago dagoz, DJ bezala, musika elektronikoki egiteko, ikasi gabe etxean jenteak ordenadorearekin, internetekin, nik eman ditut tailerrak umeei, aurrei, jolasteko, bai, asko hasten adibidez, jaietan gero eta DJ gehiago ikusten dugu, eta betiko bandei lanak entzen hasi gara. Bai. Ze DJ bat azken finean simpleagoa da, printzipioz baita ere merkeagoa da, baina nik daukadan musika katalogoa itzela da. Karo. Orduan- Bai, eta alde batetik beste aino moitu, eta geho gau egiten astea, eta horra aldezu jarraitu, eta aldezu zuk esan dezuna, 6 ordu egon. Baina Bai. banda bat 6 ordu egotia, ezin Ezin eskoa da. Bai. Bueno, lagunak, hementxe, lehen da biziko urratzak inditugu. Saieskia labian dakau, hementxe dakau tipula goxatzen, eta ingo deuna da lehen da biziko erreportaia ikustea jungo gea, bale? Vale. Ba, zehazki jungo gea Mapenda gastro tabernara, eta ikusiko zuen bertan zerbait goxo-goxua prestatuko dugu. Guazen bertara, Donostin dago. Kaixo Joseba, eguardion. Bueno, gaur Donostiko Groseko auzoan etorri zea. Bea Jon, Lat eta ni Xabier naiz, eta Mapenda Gastro Taberna ezagutuko dezu. Mapenda Gastro Taberna aurten zabaldu da, ekainean, eta Grosen dago kokatuta, hemen Zabaleta kalean, Elizaren ondoan. Proiektu honen atzetik bikote bat dago, Lat, Senegaldarra, eta Juli Donostiarra. Proiektua berez, Lavapies auzoan hasi zan, Madrilen, han badago lokal bat, eta gero nea etortzerakoan, hemen ireki dute Mapenda berri bat, eta hemen sukaldaritzan ere gehiago oinarritu dira. Mapendaren helburua esango litzateke pixkat Afrikako sukaldaritza hemen ezagutaraztea, ez? Azkenean orain ez dago inongo Afrikako jatetxerik Donostin, eta Lat Senegaldarra izan da, beraien platu tipikoak hemen egiten dituzte. Ere garrantzitsua da, beraie ere garrantzia handia ematen diotela tabernaren giroari, musikarekin, baita ere badauzkate koktel espezialak egindak, sukaldaria aparte. Eta ere, garrantzitsua da jakitea, beraiek ere bere garagardo artisaua daukatela, Donostita Dakar deitzen dira, eta garagardo bakoitzatik 20 zentimo Aitamari itxas salbamendu proiektura juten direla. Eskaintza gastronomikoa dagokionez, hemen dauzkazute bi aukera mota, alde batetik Senegaleko plato tipikoenak, tibudin, mafe, jasa edo fatalla empanadia horiek, eta baita ere Donosti edo Euskal Herriko pintxo hori tipikoenak barran. Hemen gaude, Mapenda tabernan, Latekin, eta mafe Senegaldarra prestatuko dugu gaur. Hasiko gara txekorraragia tipularekin gorritzen. Mafe errezeta Afrikako mendebaldeko errezeta oso ohikoa da. Era ezberdinak daude mafea egiteko. Adibidez, aragiarekin edo veganoa, astean behin ere Mapendan veganoa egiten da. Errezeta hau zehazki Latek bere amarengatik ikasi zuen. Gero tomate saltsa eta ura gehituko diogu. Aragia egosten minutu batzuk utziko dugu eta gero barazkiak txikituko ditugu. Batez ere beti dazka 3 osagai oinarrizkoak. Arroza,
barazkiak eta kakahuete gurina. Mafea eguerditan jaten den errezeta bat da. Normalean senegaldarrek gauetan arrozik ez dutelako jaten. Gero barazkiak saltxara botako ditugu eta 5 minutu utziko ditugu hor egosten. Errezeta hau oso erreza da prestatzeko, baina denbora behar da prestatzeko, pazientzia pixka bat. Errezeta hau oso arrakastatsua izan da bezeroen artean Donostian. Azkenik, kakahuete gurina botako dugu eta beste barazkiak. Mapendak daukana bereziki da etxean egindako sukaldaritza dela eta egunero plater ezberdinak daude. Karta luzea da, baina berez egunero 2 edo 3 platerrek egongo dira bakarrik. Beraz, mimoz eta pazientziaz egindako sukaldaritza da. Eta platerra aurkezteko, gure gisatua aurkeztuko dugu alde batetik, eta bestalde, arroz egusia. Bale, Joseba, espero dezagun gure platera hau asko gustatzea, Mafe, Senegaldatik, eta jakintzazu, Mapenda, maitasuna esan eduela Suahilin, maitasun osoz, agur! Ai, ama, kuadrilla, ze ona, ze itxura gixagorrek, Ai, ama, orgaina kakahuete krema eginda, bestia eginda, patatak eta arraia eta aragila barkatu, egia esan itxura arra eta... Ontxe juntzan horrea, bokau bat ematea, ontxe dakaun goze honekin hemen, ez da? Meka atxila, mar. Bueno, mila esker, eta jarraitu goxatzen, da goxatu arazten. Mila esker. Bueno, gurean jarraitu berdu, tipula goxatzen dakau, eta patata potxatzen jarriko dugu, bale? Patata potxatzen jartzeko, inberezuna da, bueno, hemen ingotena olio asko bota, bueno, beste aldea pasako, honeago, hola gertuago geratuko zaizu. Eta inberezuna da, zuritu eta malkiltxotanin, bale? Hemen, zuri gailua, eta hortxe, batata kasu. Batata. Bueno, eta nik hemen ingotena da, gauzak aurreatzen juteko, ogila moztu, tomate moztu, eta dan aurreatu, gero gure montaia egiteko. Me katxilaman, hemen luzatu naiz, eta hause irik izaite bai dana. Nia! Kontu! Sukaldeko moda. Hoi da. Bueno, kontatu, lehen esan dezu arte derrak ikasitakoa zehala, ez da? Beitu, nik musika eta dantza ikasi ditut haurtzaroan, baina nik arte derrak ikasi ditut unibertsitatean. Ados. Espezializazio gabe. Nere garaian esan egiten, nik ere ez nun nahi izan, hau da, danetariko arte derrak. Vale. Eta nahiko dispertsoa izanaz, eta danetarik egin dut. Baina gehien egin dodana diseinu grafikoa da. Kartela asko egin dut. Vale, ilustratzaile bezala indezu, lana. Gehiena, bai. Vale. Baita ere modan ibilinaz, da eskultura gustatzen zait, argazkiak ere gustatzen zaizkit, baina gehiena marrazkiak eta ilustrazioa. Orduan, DJ bezala eta beti gabaz, diseinu grafiko bezala horren inguruko gauza asko egin ditut, azken aspaldian pizkat lagat aukin dut, eta orain nago berriz ere berreskuratzen, eta egin nahi dut erakusketantzeko bat, orain ja DJ bezala diseinatzaile grafiko lanekin. Hau da, nago... Dana ustartu nahian. Bai, nik gabaz bizidodan mundu guztiak irudi ederrak ditu, proiekzioetan, dantzan, guzti hori irudietara pasatzea. Kartelak, ez dakize, azkenian hor da holanare, bai, ez da? Orduan, nago diseinu propioak egiten, nereak, ez dira enkarguzkoak, dantzaren inguruko marrazkiak, gabeko jantziei buruzko marrazkiak, gabeko dekorazioa, argiak, proiekzioak, ikusentzunezko espektakuloaren ikusteko espektakuloaren marrazkiak. Eta horrekin egin nahi dut erakusketantzeko bat, baita ere lamina batzuk, igual kamiseta batzuk, ikusiko dut, baina horren inguruko lana nago egiten artista grafiko bezala. Zepizkat lagat aukin dut, eta hortik hartu nahi dut berriro, musikatik hartu nahi dut. Ze ona. Eta hori, baino ja planteatuta kasu, egunen baten ikusiko dugu, onu nahi dezu presentatu hori. Eta gero behitu, gaur egun sare sozialekin,
Instagramekin da guztionekin, asko zerrazagoa da artea jendeari erakustea, jendeak ikustea, eta baita ere saltzea da erostea. Bai, ez da. Lehen esan nahi erraza... Osaia zan jendean iristia, ez da? Bai, edo internet bidez mundu osoan zehar errazago saldu alda Instagram baten. Eta zure produktua, bai, igual zure herrian jartzen zenun, baina zure herriko 300 pertsonak ikusten zuen, eta guan ikusten duen... Hori da. Bai, jendia, horren bila di joan, ez da? Hori da, orduan, interneten laguntzagaz, eta nila daukaden esperientziarekin, nahi dut pizkat, nire marrazkiak egin, gabaren inguruko marrazkiak, dantzaren inguruko marrazkiak, eta ez dut orain arte egin, orain arte egin dudana izan dira kartelak, diskoen portadak, beti enkarguak, gutxi gora bera. Eta orain da gehiago nire bizimoduaren edo nire ogibidearen irudiak artistikoki nik nahi dut egin. Pizkan nire ikuspuntua. Vale, eta nundikan joko zu, nundikan izango dira irudi horiek? Zer topatuko dugu marrazki o ilustrazio horietan? Niretzako oso garrantzitsua da dantza. Vale? Bai. Orduan, dantza mota asko dago, eta dantzak marrazkietan ikustea oso polita da. Baita ere, jantziak. Badakizu gainera, modan ere aritua nazela, eta gaberako baita ere, garrantzitsua izaten da... Luka, ez da? Bai, eitxura. Orduan, jantzien inguruko marrazkiak ere baita. Gero, dantzalekuak, nola iluminatzen diren, zelako argiak eta goten diran, marrazki abstraktu bezalakoak egiten dira, horren inguruko marrazkiak egiten nabil, eta ez dakit egingo dodan lehen da bizi internet bidez erakutzi, edo zuzenean jugona zen erakusketa batera, ikusiko da. Ikusiko zu, bai, nola dijoan historia eta ze ateatzean. Denbora ere behar Baina da esaten desuna, ez da? Azkenian, gaur egun kontzertu bada honian, edo musika saio bat ez dakit nola deitu, bai, argileak, irudiak, gauza asko topatzitu gorbetan, azkenean show bat sortzen da hor, ez da? Bai, hori da, bai. Askotan sukaldetan, bai, jutezea bazkaltzea leku batea, eta gaur ez da bazkaltzea bakarrikan, baizik eta da... Espektakulo guztia. Espektakulo guztia, ez da? Argazkilari asko dago, adibidez kontzertuetan. Eta gero argazki horiei, erakusketa bat ematen zaie, edo saldu, orduan, nik hori artistikoki, baina ez argazkitik, baizik eta marrazkitik. Bikain. Bueno, eta hoidanaz aparte, telebistan eateatakua zea. Bueno, pizka bat bai. Pizka bat bai, ez da? Kontatu, nun eta nun ibilizea. Hori alde batea utziezu guztiz, o ikusiko zaitugu berrize? Bueno, gaur hemen zaude. A ber, deitzen nauzuen guztietan, ni animatzen naz. Vale. Eta gainera, gustora egiten dut, baina ez da nire... Bai, ogibidea esango duen edo... Nire ogibidea ez da, bale? Ni nengon, unibertsitate garaian, lagun batzuekin parte hartzen nun pasarela alternatiba bat egiten gaztenen artean. Etzen zan pasarela modorra. Kaleko modeloak, modo alternatiboa, eta Euskadi Irratia etorri zan elkarrizketa egitera, Euskaldun bakarra ni, eta nik egin eban elkarrizketa, horra nintzen. Eta beti egin izan ditu dana da, kolaborazioak, joerei buruz, tendentziak, musika, moda, holako gauzak. Bale, a ber, ja... Zuritu dituzu, eta guain, ningo dituzuna da... Palo batzuk. Bai, leheno labana txikiak inibilizea, baina horri igual aurrenengo, bale, moztu erditikan, hobeto kudeatzeko, ninten dira, moztu erditikan eta moztu erditikan. Eta ja, ondo apoiatuta, ja, arrisku asko geisten dugu, bale? Ja, nik eske hori etxean ez daukaten gandia. Ez? Hori profesionala da. Bai, hori profesionala, baina holako bat eukila da, Baina nik usi dut asko sobeto doa da. Bai, trak eta indarra hobeto itea. Claro, ja. Eta ja, ondo apoiatu, eta gero lasai... Zuma izua zara. Nik ikasten dut, baina nek... Gero bepentsa, ni amazortxe urtetik nago bizinaz bakarrik, orduan, ni Durangokoa naz. Ni uste un Bilbotarra zinala? Ni Durangokoa naz, baina bizi izan naz Bilbon 20 urte barkatu. Junintzan karrera egitera. Bueno, gauza da zinintzala kolaborazioak egiten irratien eta telebistan, joereak, moda, musika, eta guzti horren inguruan irten zan aukera itxura aldaketen programa bat egiteko. Hauneria da. Eta programa desente bat egin genuen, ETV-en, itxuro oso ditzen zan, eta horre egiten genitun itxura aldaketak kaleko jendeari, eta baita ere famatu batzuei. Eta zer nolako aldaketak,
Bueno, zuk ikusi dozu bateren bat? Baten bat, bai, bai. Eta jendia edonola saltzezan, da geho beste norbait ematezun, jendiai itxura aldatzen nola, pixkat iliapainetik pasa. Pixkat makillatu, ez dakiz ze. Eta geho, erropaz jaskeraz aldatu eta beste norbait emateu, A ber, gainera, Euskadin diseinatzaile bikainak izan ditugu beti. Baina gero bada egia, kaleko moda nahiko arrunta dala. Orduan, bueno, modan jarri ziren olako programak eta aukera irten zan eta polita izan zan. Nik asko ikasi nun, ondo pasatu nun, eta aldaketa asko egin genitun, eta polita izan zan. Eta faltan botatzen duzu, olako naren bat, telebistara botatuko zinen, esan dezun bezala, deitzen baizu egungo zehala, ez da? A ber, ni animatzen naz, baina bada egia ez nagola horren bila. Ja. Orduan, bueno... DJ-ena bezala, topatzen bat eta tokatzen bat eta bizitzak horregan ematen baizu, aurre ingo jozula alegia, ez da? Bai, bueno, a ber, bitu, nik DJ bezala deitzen da benean lan egiten dut, baina nahiago dut denbora izan, nik nire remixak edo nire abestiak egiten hasteko. Eta marrazkiekin berdina, enkarguren bat badago, interesgarria bada hartzen dut, baina nahiago dut aukitea nire denbora, nire marrazkiak egiteko. Nago pizka ziklo batean non nire artista puntua bizi nahi dut. Bai, loratu nahi zu hori eta hori garatu, ez da? Eta horretarako DJ bizimodua erraza izan da. Erraz egiten dut, diru ematen dozta, eta telebistatik ere irtetzen bada proiekturen bat, nik gustora egingo dut, Claro, esken nien, a ber, batzutan gauzatu nahi ditugu, baina gero xosak berdia bizitzeko, ez da? Claro, finantziazioa da. Claro. Orduan, bueno, horretan gabiltza. Eta adibidez, diseinatzaile bezala, aritzezeare bai gauzak iten? A ber, modan ez, bueno, DJ bezala, egun batzutan bereziak badira, igual egin dezaket, nik josten dut, kamiseta bat egin aldot, baina bada egia ez nagola gaur egun modan oso sartua, baina gustatzen zait. Igual marrazkiekin animatuko naz kamiseta batzuk egiten, idei hori izan badaukat. Baina diseinatzailea handiekin egin dezu lana, ez da? A ber, bere garaian egon nintzen lan egiten Jon Fizekin, da euskal diseinatzaile garrantzitsu bat, berarekin lan egiteko aukera izan nuen, eta bai, egin genuen neiko lan, da gainera Madrilen, Bartzelonan, neiko potente, baina, bueno, garai bateko zikloa da hori. Vale. Eta guain orduan esaten dizunean, zu zertzea? DJ-a esaten dezu, o zertzeala esaten dezu? A ber, galetzen badiate, errazena da DJ-a, baina nik gustoko dut esatea artista nazela. Eta edo baita ere autonomoa nazela. Autonomoa. Zaetzea gaixo jartzen. Ez, eta jendeak, bueno, inglesez esaten da freelanza, ez? Ekintzailea, emprendedor, guzti hori, hau da... Egia da, gaur egun bizi nazela DJ bezala. DJ profesional bezala. Hori dala zure ogibidea guantxe. Hori da. Baina beste gauza askokin ebai basabitza. Baina gero dauzkat nire gustoko gauza batzuk, eta hortan denbora gehiago sartu nahi dut, baina nire ogibidea DJ-a da, eta gaur egun esan da, zer zara DJ-a, bai. Jendeak DJ bezala tratatzen hau, hori egia da. Bai, azkenian hola izatea, ikuste izuena, horrela tratatzea izuela. Baina, bueno, egongo dia batzure diseinatzaile gisa ezautu izuela, eta hola pentsatzen duela, zehara, ez da? Nago, azkenean handiaga, eta ja larregi da, pasatzera txikira igual, bueno, ez dakit. Bueno, lasai, nahi bezala. Hauek, martxan jarritugu, ehundoko itxura hartzen nahi zaigu hemen tipula, eta labetik aidan ateatzen usaiaia txerriko estilena ezin hobia da. Hau ere prestatu deu, ikusezu jogurra zerresa, jogurra janeta gota eta listo, beste igan gabe. Eta ingo deuna da bueltan, hogik tostatu, gio montaiain, aragila, mamila eta aragilai, eta hor da gau maionesa prestatzeko. Eta esan bezala, jungo gea leno bezala, erreportai bat ikustea, ados? Vale, ados, perfecto. Ingo deuna da, zehazki, Donostira jun, beste leku batea, eta ehundoko empanadia egiteitu, ea gaurkoan, zein prestatu du. Guazen ikusi eta ikastea, berriz. Kaixo, Joseba. Gugea Gaston eta ni Alex, eta ongi etorria Donostira, Agas empanadazera. Taberna hau 2011an sortu zen, Diura izenakin,
eta taberna, pintxo taberna zen. Gero pandemia etorri zen, eta pandemia garaian erauki genuen enpanada saltzea. Orduan, hasieran 6 bestek ez genituen egiten, 6 zapore desberdinak, eta arrakasta handia izan duzan, eta gutxinaka zapore gehiago ditugu, eta gaur egun ditugu 20 baino gehiago. Eta guain dela urte bete, beste taberna bat ireki genuen, Bentaberrin, hemen Donostin baita, Goikoa du izena, eta gaur egun saltu ditugu enpanadak, bai hostelitzan, kafetegietan, eta hainbat ekitaldetan baita. Agaz izena sortzen da bikotea, bera da Gaston, eta bera Andrea da Agustina. Agustina eta Gaston agaz sortu zen izena. Bikote argentinarra da, eta handik etorri zian ogen dela urte batzuk, bera Gaston sukaldaria da, eta bera neska bere emaztea pastelera da. Orduan hemen ezautu zian, Ursalen, Martin Mejaldekidekin intuten lana, eta gero handikan ja bera dauka denda bat hemen grosen baita, pastak eta arlota gauzak egiten dituna, eta Gaston da sukaldaria eta hau egiten ditu. Gaur ingo dugu txeko masaila enpanada bat, horretarako behar ditugu masailak, barazkiak, porrua, tipula eta zenaioa, eta gero beteko ditugu tapa bat. Kategarria prestatu ditugu. Hau bukatutakoan, labia esatutakoan, eta bukatutakoan nazten du tipulakin, atxuriakin, eta porru, eta orduan hau da emaitza, ateratzekoan. Tapa hartu behar dugu, 100 gramoko ala gutxi gora bera masa, eta gero bete ura botatzen da ondo izteko, eta gero izterakoan, bera deitzen die repulge, deitzen zaio horrei. Ten behar da gutxinez 10 o 12 repulge egin behar dira. Gero jarriko gure selloak, etxearen dakoa, tinta bat alimentizia da deitzen zaiona, sello hartu, tintakin, jakiteko bakitzak zerena den, gure selloakin, eta gero enpanado sartuko zen abian, 200 graduta, 5 minutu. Eta gero sartzeko garaian, azken golpea emate zaio. Beste 3 o 4 minutu emate zaio, ja beruak ateatzeko. Gaur enpanado aukeratu dugu, baina hemen dendan ditugu beste 20 zapore desberdinak. Aragianak, oilaskoenak, egaluzeanak, espinakak, veganak, 20 piko desberdinak ditugu. Gure desberdintasuna, gure sekretua da, masa etxean egiten dugula. Tabernantan baita daukau eguneroko menua, eta gero baita ditugu antojitoseko pasta. Pasta frola, pastak, alfajores eta horrelako gauzei ditugu baita. Hasieran beldurra gerukan, hemengo jendia ez dakit bonartuko zuen, ez duen onartu, eta azkenian bizugarrizka izan du arrakasta. Bai hemengo jendiantzako, kanpo jendiantzako, helduak, gaztiak, eta denet. Etxera eramateko, ditugu kutsa ditugu, 6koak o 12koak, eta betxera eramateko 3. Peruan nahi behitu, bestela hortzen nahi behituz. Enpanadak egin saltzen dana da aragiana, txekor aragiana, dikatuna, eta ditu azitunak, arrautza, eta piperra bat, piper horri bat. Eta gero da oilaskoenak, hartuenak, espinakak, baita ondo saltzen dugu. Bueno, Joseba, hemen dituzu enpanada bukatuta, probatzen nahi baituzu, hemen itxoiten zaituztegu, agaz empanadas grosen, edo baita, Bentaberrin, Goikoa taberna. Agur! Ai, ama, ze empanadia goxuak egiten dituzuen. Egia esan dastatutakoa naiz gainea, eta egin dezuen horrek, arra itxura, ai, ama. Gauza erra dira empanadiak ebai, Bai, oso gozuak. Oso gozuak. Bueno, beitu hemen zertan nahi naizen, Hemen txe, iten nahi naizena da, beitu, Sardezkakin, beitu ze xamurra da hon. Galdezu probatu gaine nola gelditu dan. Hartu busketatxo bat, horrela. Txak, mantekila, xamurra da, Barbakoa ikutuakin. Hau, zertako balio, baino gaur, ogitartekoan sartuko dugu, alegila sandwichan. Bueno, hau garbitzen nahi naiz, eta egin behar deuna da, betu, patata hauei, batata kasu hontan. Ja, energia emango jo, pixka kanpotikan kurruskari utzi, eta kanpo ateatzeko prest daude. Eta zuk maionesa egingo zu, bale? Indezuko gehietan... Inoiz bez. Inoiz. Hori gustatzen zait, hola erakutsit izut eta. Ingo deuna da, arrautza gotako dugu, arrautza gutxi gara bihatz bat eukiko du tamaino, bale? Bota horrezu olioa bikoitza. Orduan bikoitza botako zu. Ospina botako zu, txorrito bat,
Eta gatza desente behar izate, gola. Ez puñau bat, baina ras, zaola desente. Ados. Eta gero ingozuna da, birringailu, azpin sartu, eta azpin euki. Vale. Azpin euki, eta beha jungoa oleioa harrapatzen. Zipiztunak Jendia ezaguteko. mosten zaio, Vale. gora eta bera ite unian, Vale, ordu hor beko mostea. aldean okingo dut. Gio ja bukaeran ja alda gora eta bera. Lehen da biziko mayonesa, venga ba. Ona, hori guztai zaitek. Vale. Bueno, ekin. Hemen ningoetena da, beitu, Hemen da gau, jogurran saltza, hor gazta eta tomatia. Hemen ningoetena da, beitu ja, tipula eukindakua. Ze itxura dakan. Gata pixka bota dio, vale? Eta beste eserre, karamelizate dugu, bere azukriakin. Zera, diabak izu tipula oso gozua dela, eta asko gozatzean nian, gozo gozua gelditzea, ez du azukri kanbiar. Vale, eta hemen ningo deuna da, bertan, olio tantoa bota, horrelaxe, eta hogila bertan sigortuko dugu. Vale, harriko dugu, hau hemen, eta hau hemen, bilak, txaka eta txaka, vuelta eta vuelta. Bueno, eta zuk, nori aldatuko zenion estilismoa? Baldakazu norbait izatezu, bueno, honek aldaketa bihardik, honek. A ber, nik pertsona bat daukat buruan. Bai, Bai. marrauekin ja kokotaino zaude. Ez, baina hurbileko pertsona bat daukat buruan. A ber, zein? Beste arginano bat. Ah, bai, txapelo ikenduko zenion ja luze hori. Eta gainera oso esperientzia polita izan zan, ze etxean ikusi izan dugu, Vale. amonak ikusi izan du, amak ikusi Vale. izan du, eta derrepente programa hartan itxuroson, derrepente famatu batzuei itxura aldaketa egitea, futbolista bat, ezberdinak, eta derrepente sukaldari bat, ebar ginano, ikaragarri polita. Bai. Eta oso presente daukat, gainera oso alaia, oso jatorra, berak esaten zuen ez zeukala armairu handirik, berarentzat moda esala oso garrantzitsua. Ni bezala da, nahiko silvestria da, izeko, bai. Eta berarentzat lagungarria zan. Osea, guretzako izan zan oso itxuraldaketa polita. Zuk ikusi izan duzu? Bai, ikusi nun, celebri izan zen, celebria. Hala Urte da, batzuk hala dira ja, da. Bai. Esango diot, ikusti diotenian, esango diot. Ona. Bueno, eta baten bat gustatuko zitzaizuna itia, utzi ezula hola esatezu, beste honi aldatuko nien, goiti bera. Ez, bitu, nik ETV-en egin dugun moda guztiarekin gauza bat ikasi, gauza asko ikasi nituen, baina gauza bat oso ikasi nun dela, azkenean moda lagungarria izan behar da pertsona batentzat. Ze, gero, moda hauek eta joerak derrigortzen zaituztenak gauzak erostera, guzti horrek ez tozta interesa ematen. Orduan, nik pertsona bati itxura aldatzea ez. Pertsona bati laguntzea bai. Ja, ulertzeiat. Hau da, bai, ezin diozu mareatu, baizik eta lagun nahi badu lagundu, ezta? Horretarako badaude estilistak, mordoa gainera, baina nire bidea ez da hori izan. Nire modaren inguruko azkenengo lanak izan dira, jendeari lagundu, beraiei zerbait aldatzen. Orduan, hori izango ditzake nire ilusio bakarra. Norbaitek behar banau, edo norbaitek behar badu estilista bat bilatzea. Horretarako da moda, zu eroso sentitzeko zurekin. Dudik gabe. Evento ezberdinetara juteko. Bai, eroso ez basea sentitu behar, eta gainea, ni nahiz pixkat komodoia esatean nire, igual gauza gustatzen zait, baino ez banao eroso naheten esan, komodua ez bada, zatet, nola esaten du hori, takoiak ematen historio horiek, eta beste, eta jode, zizindet eta oinez ondo ibili, nola gongo nahiz takoi batzukin. Bai, estilista emate izu estilo pixka eta ipurtia pixka gora tira eta hori, baino, jope, komodo ibili behar da bizitza hontan, ez da? A ber, komodidadea bi motatakoa dago. Bata da fisikoa. Pixka gehiago botako jo, hartuko uta. Vale. Emango txat? Bai, segi ematen. A ber, komodidadea izan behar da fisikoa, takoia horretako txarra da, takoionak dagoz, baina, eta gero be mentala, zu eroso sentitu behar zara. Ikusi behar zara ondo eta natural zure buruan. Orduan, horretarako dago estilista bat, eta horretarako egon behar da moda. Zuri laguntzeko, eskontza batera juteko, lanera juteko, zure egun astean zehar janzteko, horretarako dago moda. Ez etengabe erosteko, etengabe modak jarraitzeko, hori ez da moda, hori industria bat da, eta gainera gaur egun ez da jasangarria. Garo. Ba, ideia ona, ideia ona. Eta zure izebarekin, ebarekin egin genuna hori izan zen. Eba lagundu beste itxura bat eleganteago bat izateko. Eta hori gustatzen zait. Ona. Ba, eta gaina pertsona ikustezu komodo da hola, eta ondo sentitu diola, eta igual laguntza gabe etzala kapaz izango horreaino heltzeko, ez da?
esaten dizu, ikasi egin duela, probatu duela eta gustatzen zaiola eta egingo duela. Azkenean da, pizkat rekurtzoak hartzea, ikastea pizkat. Bueno, sukaldean bezala da pizkat, zure eguneroko bizitzan, hobeto ibiltzeko. Dudi gabe. Bakoitzak bere bizimodua dauka, baina, bueno, zerbait ikasi dozu, nik adibidez orain ja badakit maionesa egiten. Ona, ez erosik jopotekoa, Eta gaina naturala. Bueno, lagunak, hemen txe, inda da, gauza joa, gaur egun badator, eta ikusiko zue, hemen, ingo deun gauza bakarra da, ja. Goian, maionesa garri, vale, tipula pixkat gainetikan, horrela, xe, ze gauza hona hi, egarra indigo holkoan bai. Egarra hogitarteko indiuna, sanguitxak azu hontan. Hau listo, hau gainean. Hoi janko nuke nik musika jarri ostean. Egarra indigo holkoan. Perfecto. Ba, ez da. Bueno, hemen txe. Beitu, historia maitzeko, hau hemen jarri. Batata jagatza bota jo, batata, Joseba, batata. Hemen horrela jarriko ditugu batzuk. Vale. Hau ere listo dakau. Hemen txetxeak. Eundoko sanguitxa. Eta, bueno, gio onduan lagungarri jarriko jogu. Bai, jogur pixkat eta maionesa pixkat bukatzeko historia. Beste gabe, gaur egun badator eta bagoaz. Hemen txe, sanguitxa. Eta hemen txe, unai goiko. Mil esker etortzegatik, jarraitu goxatzen, eta gu guztioi alaitzen. Agur, ikusiko zuen, zuten bai, lepua puskatuko zaizu. Agur.